Egunon, Bizkaia eta Arabako bi lanbide ziketako ikastetxe integratuk eta Bizkaiko bi merkataritza elkartek azkenengo bi ikurtsoetan landu dugun proiektuaz mintzatuko nahi segidan. Gure proiektuaren izena eskaparatez inteligentes 4.0 da. Eta lau horrek lotura zuzena du lau gerren iraultzarekin. Konekta automatizazioa eta denbora errealean datuak jaso eta tratatzearekin. Gure asmoa da herri eta usoetako dendariei eskaintzea beraien erakusleioen eraginan neurtzeko tresna bat. Denda aurretik pasatzen diren bezero potentzialak zenbatuz eta arreta jarri ondoren dendan sartzen diren ala ez ebatziz. Santutxu eta Arrigorreako merkatarien elkarteak izan ditugu bidelagun eta proiektua aurrera eramandugun bimintegiak Ciudad Jardineko merkataritza eta marketinga eta txurdinako informatika eta komunikazioak izan gara. Aurreko kurtsoan hasitako proiektua oinarri hartuta, adimen artifiziala erabilita lortzen genituen antzemateak doitu eta dendan jasotako datuak aberastu ditugu, informazio esanguratsuagoa lortzeko asmoarekin. Lortutako datuak bildu eta prozesatu ondoren, informazioa findu eta dendariei era grafikoan elarastea izan da gure helburua. Hasieran erraza ematen zuena, bezeroaren sarrera irteerak zenbatu eta lortutako datuak transmititzea saiago bihurtu zen. Zenbaketak lortzen duen rada sentsoreak dendaren atetik hurbil egon behar du eta adimen artifiziala ezekutatzen duen hardwarea eta kamera urrutiegi kokatu behar izan ditugu kasu askotan osagai guztiak kable bidez konetatzeak, arazo asko sortu dizkigu eta sentsorea bluetooth bidez lotzea erabaki genuen. Horrek suposatu zuen adimen artifiziala esekutatzen duen sistema nagusiarekin, Nvidia JSON Nanorekin alegia, bateragarria izan zitekeen hainbat bluetooth modulo frogatu behar izatea, egokia lortu arte. Radar sensorearen bluetooth protokoloa asmatzea ere Arrosa arantza bihurtu zen. Dokumentazio falta, txinatarretik ingelesera erdipurdiko itzulpenak, jason nanoak erabiltzen dituen Linux bersio gabesiak, eta antzerako arazo eta gabesiak lauge modena erabiltzeko. Dendari guztiek ez, dut, ez daukate wifi ebereien dendan eta lauge konexio erabili behar. Eta Windowsen erresa Linuxen beste kontu bat da. Azkenean lortu genuen dena martxan jartzea eta datuak bildu Google Sheets batera igoaz. Erremintak aukeratzerakoan, software askea eta doakoa lehen estea erabaki genuen. Naiz eta azkenean aukera honek ez dutasun batzuk eragingo digun. Honekin, azte askoren ondoren, aginte mai bat edo dashboard baten zirriborra, zirriborra marrezen hasi ginen. Eta zer esan dendariei buruz? ba, kriston pazientzi esan dutela gurekin. Askotan antzuak ematen zuten frogak egiteko behimene ematen zigutelako. Goz basterrak ematen genuen gure tramankuluekin, bluetooth seinalea bilatzen, kamerak instalatzen, kableak jartzen, eta eziguten inoiz izekarik egin, neudak idala bintzat. Aginte maaia erakutze zirraratu ziren eta ideia berriak borborka mahe gaineratu zizkiguten. Proiektuaren hasieran bizkarreratu genituen helburuak ia osotasunean bete ditugu. Denda gehiagotan frogak egitea baino ezaigu falta izan. Bukaeran, dendariek informazioa eskuragarri eta ulergarria dute. adimen artifizialak pertsonak antzematen ditu. Eta Python programa batek jarraitzen ditu pertsona hoiek kuadroskuadro. Erakusle joaren aurrean ematen duten denpura neurtuz. Bideo honen bereizmena nahi tagaiztotu dugu agertzen diren pertsonen identitatea babesteko. programak pilatzen dituen datu gordin Google Sheetsera igon eta informazio bihurtzen dugu Looker Studio erabilita. Panel edo dashboard arau interaktiboa da. Edo zein marra, barra edo gastatxotan klikatuz gero, iragazkiak sortu daitezke, drill down edo murgilketa bat egiteko. Looker Studio honetara heltzeko sin nabigatzaile erabili daitek. Bi denbora tarteren emaitzak alderatu daitezke, erakus lehioa berriztatzearen eraginan eurtzeko. Horretarako berriztatzearen aurreko eta ondorengo data zehatzak aukeratu beharko ditugu eta onaino heltzen zen gure asmoa. Baina arrakastak behar berriak azaleratu ditu. Oso interesgarria litzateke, merkataritzan ohikoak diren bi urte arteko konparazioak, edo aurtengo eta iasko tarte zehatz bera alderatzea. Eta horrek erreminta indartsuagoak eskaintzen ditu. Erritxiki bateko denda sume batek, igian hogeta oge marmila inguru erregistro sortzen dizkigu, bi urteko datuak saspirun eta hogei mila erregistro lirateke. Eta hori denda bakoitzeko. Eta hiri bateko kale nagusiko denda batek, pertsona gehiago izango ditu, bere erakus lehioaren aurretik pasiatzen. Google Sheets eta Looker Studio, doako bertzioetan behintzat, ez dira horrelako kontuetarako erabili beharko genukeena. Batak zeinbesteak mugak dauzkate. Sheetsek, batu dezakeen lerro kopuruarekin eta lukerrek tratatu eta erakutsi dezaken informazioarekin. Beraz, orain arte adimen artifiziala erabili, dugu, baina gure festatxo honetara big data konbidatu beharko dugu. Proiektua beste urte batez luzatzeko eskaerarekin. Bukatzeko hemen duzue proiektuan garatutako dokumentazioa. Behar duenak lasai asko eska dezakeena. Batzuek adimen artifiziala eta Python programatzearekin dute zer ikusia, eta, best, eta beste erabilera zabalago bat izan dezakete. Beste dokumentu batzuk, zehatzagoak dira eta gure proiektuari lotuago daude.